Getxoko udalaren ildo estrategikoetako bat kirola sustatzea da. Kirola sustatu, biziaren garapenerako eta ongizaterako ere bai. Kirolaren eta ongizatearen sektorean ekimenak sustatzeko helburua dugu. Bizkaiko beste toki batzuekin lankidetzan arituz esaten nuen bezala. Eta guztiekin batera bizi kalitatea areagotuz. Konpromiso horren adierazgarri dugu gaur aurkezten dizuegun surf irekia proiektua. Sopelako eta Getxoko bi enpresen arteko lankidetzaren bidez sortutako ekimen bat da esan den bezala, eta behin da berriro errepikatzen ari garen bezala. Eta behar izan bereziak dituzten pertsonen itsasoaz gozatu eta kirolaz gozatu dezaten ahalbideratzen du. Bestalde, Bizkaiako surf eskolek eta kirol federazioek urteak daramatzate. Pertsonen gaitasun desberdinak dituzten pertsonekin prestakuntza eta teknifikazio ekintzak egiten eta horrela jarduko dute proiektu honen ondorioz.